Amak batzuetan trumoiak izaten ditu buruan. Bea Taboada eta Dani Padron. Amak batzuetan hodeiak izaten ditu buruan. Gosaria prestatzea ahazten zaio, eta berandu iristen gara lagunen urtebetetzeetara. Edo egun bitan jarraian kroketak afaltzen ditugu. Amak buruan hodeiak dituenean, puxika baten modura egiten du putz, eta hustu egiten da besaulkian esertzen denean. Amak batzuetan eguzki bat izaten du buruan. Ideia zoragarriak bururatzen zaizkio, eta galaxietako munstroetara jolasten gara. Gailetak prestatzen ditugu elkarrekin, eta xaboi burbuilak egiten ditugu sukaldeko mahai gainean. Buruan eguzki bat daukanean, amak handi zabaltzen ditu begiak, eta haren bekainek kaioen antza izaten dute. Amak batzuetan euria izaten du buruan. Ez du askorik hitz egiten, eta ez du piratetara jolasteko gogorik izaten. Buruan euria daukanean, ama sofan etzaten da, barraskilo baten moduan. Amak batzuetan negar egiten du. Amak batzuetan ostadar bat izaten du buruan. Haren ahoak banana baten itxura edukitzen du. Autoan kantuan joaten da, eta milaka musu ematen dizkit. Buruan ostadar bat daukanean, amak eta biok txurroak jaten ditugu gosaltzeko. Amak batzuetan trumoiak izaten ditu buruan. Oso zen hitz egiten du, hortzak estututa. Buruan trumoiak ditunean, amak ez dit barkatzen azken koilarakada ez jatea, eta nahiago izaten du bakarrik egon. Amak batzuetan izarrak izaten ditu buruan, eta ikusi gabe begira geratzen da. Eta poliki hitz egiten du. Amak buruan izarrak dituela jakiten dut begietan islatzen zaizkiolako. Uste dut nik ere batzuetan euria izaten dudala buruan, eta batzuetan hodeiak, eta batzuetan eguzkia. Beste batzuetan ostadarra izaten dut buruan. Haserretu egiten naiz, poztu egiten naiz, triste jartzen naiz, pozik egoten naiz. Amak betaurreko magiko batzuk oparitu dizkit. Geure buru barruko hodeiak, euria, trumoiak, ostadarra eta eguzkia ikusteko. Izan ere, batzuetan, nik ere trumoiak izaten ditut buruan. Eskerrik asko Zizurkilko Plazida Otaño liburutegiari.